giltza mekanikoko bigarren mailako ikasleak gara. Proiektu honetan, Forge-Cop elkartearentzako giltzak forjatzeko prozesu baten bideragarritasuna aztertu dugu. Proiektua 3 erabiltzaileetan banatu dugu. Lehenengoan, giltzaren diseinua egin dugu eta honez gain, bera fabrikatzeko prozesuko pausak ere ezarri ditugu. Gainera, inbertsio ekonomikoa ere aztertu dugu. Bigarrenean, prentsaren analisi mekanikoa egin da bere produktibitatea hobetzeko. Atal kritikoak identifikatuz eta behar esan ezkero berdimentsionatuz. Azkenengoan, prentsa txikiaren orga sistemaren diseinua egin da erresistentzia irizpideetan eta materialen propietateetan oinarrituz. Bestalde, proiektuarekin lagungarriak egin zaizkigun hainbat formakuntza saio jaso ditugu, una pepinera bizita besteak beste. Bienale makina erramintaren erakusketan ere izan ginen. Azkenik unibertsitatean bertan ere hainbat formakuntza saio jaso ditugu, besteak beste JXK-an erabiltzen ikasiko. Azaldutako prozesua jarraituz eta ikasi berri ditugun ezagutzak erabiliz, MOKiz deitu dugun giltzaren fabrikazio prozesua definitu dugu.